Olaia Rueda! Beno, gaur gure lagunek zenbakiak egingo dituzte. Oier, zenbakiak. Zer moduz matematiketan? Txarto beti bezala. Lasai, ez dakala... Bale, zenbakiak bai, matematikak ez dira izango. Zer ikusirik ez dakala. Beno, zenbaki batzuk marraztu beharko dituzu, baina modu berezi batean. Marraztu baino irudikatuz, ipurdiak inik beharko dituzte. Adibidez, behaien mugikorren azkenengo lau zenbakiak. Lau zenbakiak hartu, euren telefono mugikorreko azken lau zenbakiak, eta ipurdiarekin marraztu. Hoi da, beraz, talde bakoitzeko bolondrez bat beharko ditugu. Baina, primizia mundiala! Gure kuskuseroek lagunduko gaituzte, nakorreta maila jetxi bera, mesede. Hauek izango dira laguntzaileak orduan, ezta? Bale. Arbela bat, bakoitzak, eta hemen jarriko zeate, bale? Jarri hemen, parean biok. Eta hori, talde bakoitzetik lagun bat. Adibidez? Hemendik? Ez, lehen bizi hasi hemendik. Hemendik zein? Talde urdinetik. Venga, irantzu, aurrera. Berriz zu. Eta... Euskal Herriko meloko itoirik famosoenak... Ezagunenak, zeinenak dira. Aito! Jarri irantzuren ondoan, mesedez. Negozioa unertu duzue, bai ala bai. Ipurdiakin. Nola ipurdiak? Olaia demostrazioa degingo dizu orain. Olaia? Vale. Bueno, zenbakin bardet? Zeroa. Zeroa. Zeroa da... Vale. Pentsatu zuen telefono zenbaki... Boligrafo ipurdin hartuta. Fiskaltuzako barrio. Inberdezute, banan-bana, lehenengo irantzu hasiko da, adibidez. Irantzutan akor. Zure, nahi dituzu lau zenbaki irudikatu, eta... Telefonokoak zure azken lau zenbakiak. Eta nakorrek asmatu behar ditut apuntatu. Gero ikusiko egu zenbat asmatu ditun. Eta gero, Aitorren txanda izango da, bale? Venga, hasi. Arriola. Hori izan bat? Nik uste badaki dara. Beste bat? Beste bat? Segi. Ez dakat argi. Hori bai. Hori izan da, hori nahiko argi onda. Bale, eta? Apuntatu. Bale, zein dira azken lau zenbakiak? Behatzi, sortzi. Erakutsi kamerari. Aitor! Aldakak berotu! Venga, zure txanda! Berotu! Euskal Herriko meloko toirik ospetsuenak dauzkazure. Ondo akutsi, Vale, a ver. Venga, zure txanda. Apuntatu, zerbait? A ver, deixa zen, Gomendio bat, hiru balin bada, hiru pusker bota da, harrapatuko dugu indirekta. Intzazu berri? Jazta. Segi. Nik ez dakat argi. Urrengoa. Jazta. Hori bai. Ondo? Beste da. A ver, hau zaiagoa, Ondo egindu. Ondo. Azkenekoa? Hori mugimendu. Hostia, a ver, berriz. Bai, venga. Zuak ez zeban nahizu berriz. Meloko toia nahitu ikusi eta mugitzen. Jazta. Txon! Jazta. Bakazu amaia. Zein dira zure telefonoko azken lau zenbakiak, Aitor? Bat, zazpi, bost, sei. Bat, zazpi, bost, sei. Amaia erakutsi. Bat, zazpi, bost, sei. Zazpi, bat, lau, sei. Gerturatu geha. Suspenso. Aitorrek ikusi dut, Eta diskusio ere eskerrik asko. Zuek ere zen egun. Zazpi bat, bost, Alderantzi da. Zazpi bat, bost, sei. Bez, bakarra bosta. Eskerrik asko denoi. Eta Olaia zuri ere, urrengo bat arte, berriz ere zai izango gara.